Aurterri Euskal Telebistan ikusentzule guztiok. Italiatik Frantziara egingo du aste honetan dominio Bilbao Basketek Eurokopan. Lehiaketako beste partida bat da bai, baina ziurgabetasuna ikara eta egonezinaren partida ere bada. Izan ere, Parisen, 3. dolu eguna dute gaur. Eta hirigunetik 13 kilometrora dago Nanter. Han jokatuko du hain zuzen ere dominio Bilbao Basketek Leicester. Atzo gogoz kontra abiatu ziren bertara Bilbao Basketeko joklari eta teknikariak. Sean James badakizue ukatu dintzela bidaiatzea beldurragatik. Haren ikara neurri batean ulertzekoa da eta taldeko entrenatzaileak hala adierazi zuen Bilbotik abiatu baino lehenago. Eta ikusin barko dugu ze gertatzen den hain zuzen ere Nanterren, izan ere duela gutxi jakin izan dugunez eta albistegian ere entzungo zenuten. Beste futbol partida bat bertan bera gelditu berri da Hannoverren Alemania eta Holandako selekzioek jokatu behar zutena. James aipatu dugu eta Jamesen gainean ikara hori ulertzekoa da, izan ere pasarte gaizto bat bizi izan zuen 2006an Pittsburghen. Tiroketa baten parte hartuta nahi gabe hori bai. Gorputzak gauza bat eskatzen zien atzo jokalariei, baina Euroligak Nanter dominion Bilbao Basketek Bilbao Basket partida jokatu behar dela adierazi zuen, agindu zuen atzo. Beraz, hementxe gara Nanterreko polikiroldegi txiki honetan, 3.000 lagun baino ez dira sartzen, eta hau esatearekin batera, irakaslea agurtu behar dugu. Josean Alalur, Arrastion. Arratsaldeon, Iturriko, tekusentzule dute. Dominion Bilbao Basketen aurkezpen egin berri dute, eta oraintxe Nanterrekoarekin hasi da, Nanterren jokatzeko denak daude, eta ondo asko dakizue berriz, zein den Dominion Bilbao Basketen egoera, baina aipatu dugu gogoz kontra jokatzea egokitu zaiola Dominion Bilbao Basketi. Ez dakite zuri inoiz tokatu zaizun, egokitu zaizun horrelako egoraren bat, hau da gogoz kontra jokatzea. Ez, sekulan ez, eta pentsatzen dut gauza nahiko berezi izaten dela, horregatikan, ikusita gaineaz ze garrantzi izan duten, atentatuak eta bar, nik uste dut agian zentzu pixkat ibili ondoren, hau ere beste egun batean jokatzeko aukera izango zela, baina Eurokapek agindu du eta hementxe daude, eta Jamesena ulertzeko da, bildurra ere libre izaten da, esan dezuna, lehen ere Israelen zerbait... Guri tokatu zaigu, Israelera joan horrelako egoera antzeko egoera baten, jakina hildako gutxiagoekin, baita Balkanetako arazori tarteko Baskoniarekin gogoan dute hainbat bidai, baina tira, hori ulertu egin behar da, eta onartu bide batez. Partida etorrita esan dugu James ez dago, Herbelek min hartu zuen aldakan, Palenteren aurka, ez dakigu konponduko den bere arazoa urrengo gunetan, ze orain medikazioan dago Belgikarra, eta hori esan da, aipatuta gero, era berean, Nanterrek talde guztia prest daukala jokatzeko, etxean dagoela, ez duela liga partidari jokatu asteburuan, eta nahiko duela ondo jokatu, gertatu dena ahaztutzeko, baina hori ahaztu ezina da. Noski baietz, hori oso zaila izango da, sekulan ez da ahaztuko eta pentsatzen dut izango dituela ondorioak, Bueno, dudarik gabe, biolentziaren kontrako aldarrikapena egingo du aste honetan Euroligak, Parisen gertatu denaren ostean, eta hemen hastapenean, minutuko isiluneak gorretzarekin batera, batira, ez da egite Marseillesa entzuterik izango dugu, ze pabelloi txiki honetan ez dituzte bozgoraiua oso prest degoni, baina minutuko isilunea bai dago. Merci. Irudi oso adierazgarriak eta erabateko isiltasuna Maurice Deto pabilloi txikia eta
Askatasuna, batasuna eta adiskidetasuna inoiz baino gehiago. Marsellesaren doinuak izan dira horiek, hainbat lekutan entzungo direnak, aurrerantzean entzun direnak ere bai. Dutezagun momentu triste hori eta gatotzen orain dagokiguna jorratzera. Nanter eta Dominion Bilbao Basket, biribilan 3 puntugatik agindu zuen talde frantziarrak. Bukaera aldera fisikoki indartsua dela erakutsi zigun, eta esan dugunez, taula azpian gaur Herbel eta Son Jense faltako dituela kontuan hartuta zein garra daukan taula azpian mai uitetek berezirgi, uste dut Zito Alonsoren taldea josean eta bat etorriko zara, etetik kanpo garain arte egin duen lana errepikatuko behar duela, ez dut ere hirukoak sartu. Noski bai, hor porzentai hona lortzen badu, nik uste eta aukerak izango dituela, partidan barruan sartuta egoteko. Beste aldetik ere kontuan izan berrako gertatu zen igandean, partida gogorra Valentziaren aurka, biluzapen, bidaia jarraian, zalantza askorekin, eta lehen aipatu duzuna, Nanterrek ez zuen jokatu, asteburu honetan, horrek ere, freskotasun gehiago emango zion. Askotan ez dakizu berako edo okerrako izango den, espero ezagon, porcentaion bat egitea 3,tikan eta horrek aukera asko emango dizkio Bilbao Basketik. Espairik gabe sekulako erronka du Dominion Bilbao Basketek. Bere burua frogatzeko aukera du gaur. James Bilbon gelditu da, partia ikusiko du, Herbelek etxetik ikusiko duen bezalaxe, bere euren taldekideak hemen direlako, eta bazegoen horre kolokan zeidu ababukar iritsiko zenik, baina atzo Marilen agiriarekin zukan arazoagatik ez zuen Marietik Parisera bidaiatzerik izan, eta Bilbora egin zuen gaudean bertan, eta ez du azkenik Parisera egin jokalari gazte horrek. Hain zuzen ere taula azpian laguntzeko. Eta Nanterren gainean, joaneko partidaz geroztik aldaketa badago. Izan ere Osbi bota dute, bigarren jardunaldian justu ere, Eurokapeko bigarren jardunaldia amaituta, eta urrutik ona Brian Green fitxatu dute, hegaleko jaurtitzaia omen da, eta esperientzia handikoa, eskarmentua handia, hain justu ere. Fisikoki, behar bada multzonetako talderik indartsuena du gaur aurrean Dominionek. Hori erakutsi zuen lehenengo partidan ere. Orduan ikusiko dugu gaur ze plangintza daukan Zito Alonso, badakigu taktikoki oso taldea aberatsa dela. Osean, beste detaitu bat horren burua etorri zaik horre postuak ikusten ari garenean, Campbell, Robinson, Riley, Mitchell eta Jaite hasieratik Nanterren, Hanna, Bertans, Mumbrú, Alde Suarez behartuta Herbel ezpaitago, eta Bogris Son Jensen ordez. Hau beraz jakina zen, orain ea nola kudatzen duen Zito Alonso partidua guztiek horrekin. Baina esatera nindoan, eta lehenko gaiari lotuta, azken egun hauetako gaiari lotuta. Segurtasun neurriak 3.000 lagun sartzen diren kantxa batean, asko hobeto kudeatzen dira kantxa handi baten baino. Bai, noski, bai, lehen ere aipatu duzu, futbol partida bertan bera utzi dutela, badakigu ze aldea izaten da armaietan. Eta gian horregatik Eurokapek erabaki du partida jokatzea, gero bestela egutegiak asko komplikatzen duelako. Hannoverren zelaia ustu egin behar izan dute, astear zegoenean partida. Bueno, hori epaiak eragertu dira, Papa Petru Greziarra izango da nagusia, Balak Israeldarra laguntzaile eta Esloveniako Maskik izango da beste epaia. Zortirik onena bi taldeei, gogoan izan, 3 partida irabazi eta 2 galduta dabiltzala gaur egun bi talde hauek bigarren itzuliko lehenengo egun honetan, 6. jardunaldia izango den honetan, eta espairi gabe, gauza bat ondo eginda dauka Dominionek, kontuan hartuta aurreko astean zer egin zuen Trenton. Zan ere, gaurko partidua etorri zaion bezala etorrita, aurreko asteko garaipen horrek egundoko balio izan dezake. Noski baietz, eta kontuan izan behar dugu. Etxeko 2 partidak galdu egin dituela, baina etxetik kanpo 3 irabazi dituela. Aukera badauka berriz ere, gaur ikusiko dugu, nahiko zaila dauka, baina etxetik kanpo partidak irabaztea garrantzi handia dauka, eta guain, pentsatu beharko dugu, bigarren itzuli honetan etxean partida bat gehiago jokatuko dugu. Emozio guztiak baztertu eta orain norberak bere lana bete beharko du, alegia jokalariek. Hortxe dituzue, 2 bostekoa dauneko kantxan kokatuta prest, baloia Leicester airean izango du Papa Petru Greziarrak, eta hortikan aurrera, 4. garaipenaren bidean izango dira bitaldeak, eta gainera, irabazten duenak, lidertzan ere bukatuko du jardunaldia. 6. jardunaldian, bigarren itzuliko lehenengoa da, Nanter eta Dominion Bilbao Basketen partida, dagoneko abian da, eta beltzezko entzat da lehenengo baloia. Beltzezko gizonentzat, hor da Mumbrú. Gaur bere hirukoak inoiz baino gehiago beharko ditu eta minutuak ere bai. Mozketan Bertansek baloia ondo atera behar izan du kanpora. Kanpotik ari da Hanna, jarraipena egiten hasi da Bogris, baina helduta zeukan Campbellek
Ondo behartu du jokaldia Alex Mumbruk eta Rili oso errez gainditu du. Bai, hor paseko marra hori ondo zainduta zeukan, baina baloia lapurtzea joan da eta desoreka txiki bat oso ondo irakurri du Mumbruk eta kontuz gizon honekin, Campbellekin, izan ere txikia bai, baina oso azkarra, eraginkorra ere bai, taldeko saskiratzaile nagusia. Etokan jaurtik eta txarra hor, egin duen arren, erasoan da berriro Dominion, gutxe eta bi markagailuan, Mumbruken puntua dira momentuz, markagai horretan agertzen direnak, berriz ere beko zutoinean, gaur ere egin beharko duri makina bat bider, eta hori primeran menderatzen duen jokaldia da. Bai, dagoeneko ikusten ari gera, ez, gogotsu kantxaratu dela Mumbru eta ondo aztema ditu partida, badakigu ze zenbakiak lortzen dituen jokalari honek, espero ezagun, ez, bide urtatikan jarraitzea. Robinsonen sarrera, hau jaurtitzailea da, ere bai, talde honetako beste ikurretako bat, jaitetek atzera, pasea nola edo la Michele jaso, Rilik oso urrutitik, labur geratu da, eta oraingo zezinean, Nanter etxean, gero eratorriko dira behar bardako meriak, Hana hau, ondo, hau ere ausartu da, lehenengo jaurtik eta sartzea beti ere garrantziz esaten da era honetako joklarientzat, eta gauza momentuz ezin hobeto, Bai, bero ikusten dugu, ez, Dominion Bilbao basketeko bostekoa, badirudi, ez, jarraipenean segitzen dula, ez, Valentziaren aurka bezala, eta, bueno, bide hontatik hasi du partida. Eta zein dutzen zaizu, kanpotik jaurtitzen ikustea frantziarrak, zebiko jaurtiketetan sekulako portzentaia ari dira lortzen Eurokaponetan, baina irukoetan ez hainbeste, ona. Alex Suarez zutitu hau ere, eta hau ere gehitu da festara, partidua gelditu erizan du Donado, izan ere, Dominionek utxe eta hamar aurre hartu du markagailuan nola gainera. Momentuz, gauzak primeran burutzen ari da, nekea datorrenean ikusi egin beharko du. Utxartea. Systématiquement, on l'emmène vers le milieu. Ça a été... Armaietan euskaldun batzu ikusten ari gara, ikurriñak epai, markagailua utxe eta hamar Dominionen alde, harrigarria lehendabiziko hirurasotan, jaitet bilatu ez izana, aurkitu ez izana, Nanterrek, orain ematen du hori aldatzen hasiko direla pixkanaka. Michele kanpora atera behar izan du, Rili da orain eskubitik, berriz ere jautik eta kanpotik, eta horrela jarraitzen badute uste dut, mesedea kalante egingo diotela Dominioni. Bai, bueno, kontuan izan behar gainaz, oroar porzentai asko zego behagoa daukala, Dominion Bilbao basketek iruko marratik, ez? Etxetik kanpora, batez beste 13 iruko. Pentsa. 29 guztira jokatu dituen 3 partidatan. Lehenengo hutsa Hanak egin du, baina aukera zeukan bere jaurtiketa, ohiko jaurtiketa hori egiteko. Rili berriz kanpotik. Hor erdibitu nahi zuen, azkenik Robinson aurkitu du, Robinsonek kanpora, Michelen biko jaurtiketa da, ezina jarraitzen du Nanterrek, errebotea ondo itxi du, Alex Mumbruk. Hana, Michele Campbell du aurrean, kanpora irten da bertan, momentuz letoniarra faltada, iruko festa horretara gehitzea, bera izan da alde horretatik onena, orain arteko 5 jardunaldietan. Suarezek falta jaso du, beraz 3 jaurtiketa dira, kanpoan zegoelako presto, pronto jaurtiketa egiteko, eta Michelen falta da. Hasi dira, ez, frantzikoak bildurte pixka bat, ez, iruko marra hori zein du nahirik, hemen ikusten dugu berandu joan dela punteak eta egitea, ezken momentuan ikutu egin dio, ez, hor ukondo inguru hortan eta 3 jaurtiketa lortu ditu. Hanak 3 puntu sartu ditu, Mumbruk dauneko 4, 3 daramatza Alex Suarezek, lehendabiziko 2 jaurtiketa libreak, lehenengo abarruan, eta erritmo haundiarekin, lehiaketa erritmoarekin agertu zen Bilbon, gogan izan duzunez Nanter, baina gaur, asteburuan jokatu izana, agian kaltegarriare izan dekioke. Litekena, ala ere bandikan partida hasi berria da, ez, abantaila, bueno, nabarmena ikusten ari gena, ez dira oso berrez lortzen 10 puntu edo 13, ez, abantaila, dida batean, 3 minutu, horregatik esaten dut. Baina, aldi berean, esango nuke, Dominion Bilbao basketek inposatuko duela erritmo hau, ez, eta jo konbeni gehiagik korritzea ikusita gainaz pizu aldetikan, nekatutagoa. Hagan hondi jaurtik behar izan duen jaitete. Alegia, jaurtik eta libren marratik lehendabiziko 2 puntuak emateko bere taldeari 2 eta 13 alde honekin ere jokatzen jakin behar du Dominionek, ondo pasea, jarraipena ondo egina zeukan Bogrisek eta pikanrola lehen aldiz indarrean. Bai, hemen akatz galanta, ez, egin du Nanterreko bikote horrek eta oso ondo aprobetxatu dute Hanak eta Bogrisek. Osean, jaite, Jamesen zain izango zen eta Bogris horra aurrean ikusita, ez dakit, dena iundu ez dote zaion. Bueno, orain arte Bogrisen lan nik uste dut,
Jaite defenditza dela, ez? Hori oso ondo ari da lortzen, kanpora ateatzen du, ez dauka erreboteko aukerarik, eta orain arte bikain ari da jokatzen Dominio Bilbao. Mumbru, lehenengo pausarekin, baloia bera botata, ondo lortu du posizioa, oreka, falta izan du azken baten jaurtiketa horretan, ez duelako sartu nahi izan. Rili, egoera behartu nahi du hor, Alex Suarezen aurrean, eta hor bai, hor indartsua da joklari hau. Lehendabiziko 2 puntuak beretzat, defentsa kokatu gabe, erritmo aldaketa horrekin kontu zibili behar du Dominionen defentsa. Agian lehenagoen behartu, ez? Faltaren bat kontrasorik gelditzeko. Ez du garbi ikusi bertan zen Mumbru bere etxetik. Hemenago! Bai, aspalditik erakutsi du, ez? Lehenengo erasoaldian ere beak hartu ditu, ez? Erabakiak eta, bueno, gaur badirudi. Kapitaiaren galoia dira horiek, Bai, zenbaki potoloa lortzeko partida daukala. 6. puntua sartu da honeko Kataluniarrak, Rili, honek kanpora orzain zegoen jaitete hortikan jaurtitzen badaki bai, baina ez da ez ohikoa jokatzeko era hori. Eta falta berriz ere jaso duena Jana da. Galduta dago Nanter eta azita Dominion Bilbao Basket hotz, baina adimentsu jokatzen ari delako hasiera di. Bai, patxada ikusten dugu, konfiantza izugarria daukazito Alonso bostekoak orain arte, ez? Badirudiniko garbi daukatela ze ritmoa jokatu behar duten. Azkeneko partidatan ere erakustaldia eman du etxetikan kanpo eta bide hortatik doa partida. Ez du Miribilan jokatu nahi nunbait, Europako partidak. Finala bakarrik. Lauta 18. Trapa egin diote Mumbruri, lehenengo defentsa ona, Inbernitzi kantxan dela, jaso du Mumbruk, Campbellek Micheli, Inbernitzi, joklari zuri bakarra zen orain dela arte, baina Brianen etorrirarekin, Grinen etorrirarekin, bidira zuriak, entrenatzailearekin batera. Erasoan, falta egin diote Micheli, Alex Suarezen bigarrena da jarraian. Oan izan, gaur aste artean Eurokapen beste 2 partidu baino ez direla jokatuko. Bai jokatzen ari da Berlinen, han ez dago arazorik, Armaietan, 6.000 lagun, txintxo. Eta hemendik gutxi barru hasiko da Las Palmasen, Herbalaifen norgehiagoka. Bakanpotik ezinen eta jaurtiketa libretan ere, ez ditu portzentai oso onak izaten, egiarizo Nanterrek, distantzia horretatik, eta ara, ze gertatu den, hori egiaztatu du Michelek. Bai, nire ikuspuntutik begiratu ezkero gainaz zenbakiak orain arte, bost partida jokatu ondoren zenbakia horiek kontuen izatekoak dira eta portzentai hobeagoak. Zenbaki horiek ez dute gezurrik esaten. Ez, normalean portzentai hobeagoak ditu Dominio Bilbao Basketek. Zuri begira nintzen eta ez pantailara eta aztuek baloia Nanterrentzat izango da, baina nengoen adi. Alboko marra zapaldu dela, Mumbruk. Hori da bai. 18. Inbernitzi. Falta behian jaso du Mumbruena behar bada. Gana betartean zen. Mumbruk atzetik handik uste ikutu duela. Hausetik 2 urterako fitxatutako joklaria eta pixkanak ari da bereziki 3 marratik dituen duaiak erakusten. Ruf, kantxara, Mumbruk egin duen lana oraingoz txalogarria. Eta ondo kudeatu nahi ditu minutuak Sito Alonso, normala denez. Campbell, ez du argi ikusi. Ara, zeina gertu behar izan duen. Jaurtik eta ona duen arren, uste patata bero utzi diola, Bai, ala ere nahi harritzen hau ez hobeto kokatzea errebotearen bila, ez? Erasoan, kontuen izan da zaitasunak dituen gaurko partidan barrukaldean Dominio Bilbao Basketek. Bogrisen horgia auka izango alda, ze momentuz jaitete zinean dadin. Suarez, egoera honean, irten eginda baloi hori, jaitete eta Bogris, eta falta Bogrisi behar bada. Ez, jaitete heldu duela dio epaia. Hortxe. Inguratuta zeukalako. Beraz, jaiteren falta da, 14 puntu eta 14 errebote, hori izan ziren bere zenbakiak Miribilan. Gaulazpian Ruf, Inbernitzik ez dio aurre egiten utzi, jaitetek lehenengo aldaratze hartu du, da honeko entzuli, Kamerundar Frantziarra dena kantxan da, Kamerunekin jokatzen ari da, baina Frantziako pasaporte ere badu, Inbernitzi, jaiteren blokeoa, honen zain ginen, ze hori ere espero du Sito Alonsok eta ala ere gaitze erdi, erasoan jokatuta dago Dominion, Bogris, bigizon gainera berriro, hortikan baloia atera beharra dauka greziarrak, atera du, ondo dago bestaldean Erruk,
mozketa egin, eta falta, jaso du, Grinen lehenengo falta, sartu berria, jokaldia ondo burututa zeukan Dominio beste berriz, baloia adimentsu batera eta bestera eraman da. Oain ere pazientziaz jokatu dute, pase estra baten bila, beukaz zuten inguru hortan bi eta bateko defensa egiten dute beti, eta horrerne jokatu behar du Sito Alonsoren taldeak, azkar ateraz baloia eta bi hiru pasetan aurkituz, edo barnekaldea edo jaurtiketa erraz bat. Robinsonen falta, eta markagailuan hor jarraitzen du aldea handi horrekin lehendabiziko minutu hobetan zazpigarrena beteko da, 14 puntu goitik da Dominio Bilbao Basket. Orain arteko 3 partidak etxetik kanpora irabazi egin ditu. Baina txamponaren bestaldean Miribilan irabaztea falta du. Hurrengo 2 asteetan izango da aukera behar bada. Alemaniako 2 ordezkaria jasoko bai ditu, urren ez urren. Bertans, lehenengo jaurtiketa da, desbideratuta. Ginek arazorik gabe baloia utzi egin dio Robinsoni. Eta jokaldi hori pilatzera jodu estatu batuarrak, Janaren faltaren bila, garbi asko. Eta esan berdego, Nanterrek tenkatu egin du da bere defentsa. Oain zeltasun gehiago ditu Dominio Bilbao Basketek aurkitzeko jaurtiketa arraz bat. Eta hobeto ari da izten bere errebotea, eta horrek asko zailtzen du, katiatuta ikusten dugu markagailua hor aspoletika. Hala ere, 4 puntu bakarrik sartu ditu, 7 minututan Nanterreko bostekoak. Batez beste 73 sartzen ari da, Eurokapen. Jasore bai, gutxi dira. Jana, ondo! Dotorea. Beldurra Bilbon utzi dute, Bai. 4-20. 20 puntu dagoeneko, eta ez gara 8. minutura iritsi. 7 minutu terdi joan zaizkigu eta Dominionek 20 puntu daramatza. Zenbaki hauek eusteak, ez da erreza izango, normalean ez da ala izango, baina momentu dejon de jola Bilboko taldeari. Duzen nahi dago izaten duzu, 6.000 lagunen aurrean jokatu edo 2.000 eta 500. Gobera izaten da irabaztea nola edala, ez eta... Banekien erantzun hori izango zala. 4-20, Jana! Hala ere presio gutxi nabaritzen da, armaietatik. Elkara puntu horrekin, errespeto handia eta errezola handia Dominio Bilbao Basketik. Ikusita etxetik kanpora ze bide daraman. Todorovic, erreberso egin, Grinen aurrean, laguntza etorri da, Raposorena, Raposo handia da era berean, eta laguntza horrek, hanka sartzea behartu du Todorovic. Urratxak egin da. Euli, bosteko instantzen Miribilan, gaur ez, alpitik atera da. Kronoari begira, denbora kontrolatzen, hortikan baloia atera nahi zuen, baina zuzenean kanpora ez da egit norbait ikutu duen, Gaurisek behar bada. 7 segunduko jabetza du Nanterrek, gogan izan, 5. urtea duela Frantziako Liga Nagusian, 2011 arte, etzen muturrera iritsi. Da dagoeneko Euroliga jokatutako taldea da. Robinson, bere etxeko labela, agertu du hor. Bikaina, azkiraketa. Baina beti ere lehenengo pauso horretan defentsa ondo kokatuta espaldin bagago, bai Robinsone, bai Tarrilik hori egin dezaketela erakutsi digute da honeko. Estalera goaz, ari dira orain bi gizon, baloia duenaren gainean, azkeneko eraso hauetan eta hori irakurri beharko du ondo, Dominionek. Irinekin gelditu da Bogriz, gorputza atera, ez. Baloia ikutu da azkenik Todorovicek, Raposo luzea da eta zabala ere bai, ez du baloiaren etorrera ikusi. Batek esango du 6 eta 20 honekin, ze ondo, baina oraindikan. Eta gero, eta gehiago ari dago gortzen, ez, Nanterreko taldea. Bakarrik utzi duten Ui Robinson marka, eta Robinson talde honetako jaurtitzaile nagusia da Inbernitzirekin batera. Bai, 6-tik anutz, orain arte, hau izan da, 7. erekin lortu dute, ez, lehenengo hirukoa. Huts eta 13 horreatu da Dominio Bilbao Basket, orain 9 eta 20. Lehenengo laurdena amaitzeko azken minutuan sartu garenean, Bogriz, Inbernitziren aurrean, ikusi du laguntza, atzera egin behar izan du berriz. Raulek zerbait inventatu behar hor, asmoetzen txarra, baina denbora oraindik ere uste bazuela, Deunzili,
Honek Inbernitzuri, hortikan erribitu du jokaldia eta eskerra Zeulik asmatu ez duen. Ondo itxidu errebotea Bogrisek. Lehenengo laurden osoa jokatuko du greziarrak eta uste dut oraingoz lana txukun egiten ari dela Georgios Bogris. Borja Mendiare kantxan da. 3 minutu jokatu ditu orain arte Eurokapen. Gaur gehiago jokatzeko aukera du eta erakusteko badela gai laguntzeko. Amestuta ere, hau ez zegoen gidoian idatzita, lehenengo laurdeneko markagailu hau. Ez dut uste. Ikusita gainaz nola iritsi da, partida ontara Bilbo Basket, ala ere, esan behar dugu, txalotzeko partida ari da jokatzen. Ea nola bukatzen den azkeneko jokaldia, Mendia, taularen bila hor, 9:20 bukatu da lehenengo laurdena, eta hori da momentu albistea Nanterren, Parise inguruan dagoen herri txiki honetan. 9:20 Dominio Bilbao Basket nagusi da markagailua. Écoutez-moi. Hey, n'hésite pas à jouer sur pouce haut. Allez, Jokian, zure burua zailudia ikusten duzunean, kontuan hartuta, bostekoko 2 joklari falta dituzula, esate baterako Herbel eta Jamesekin hori gertatzen bada eta egiten baitu Sito Alonsok. Entrenatzaile baten ikuspuntutik, zer agintzen du? Saiatzen ari den bezalaxe Dominio Bilbao Basket lehenengo laurdenean alegin hau egiten, alegia markagailuan ospa egiten? Aukera baldin badago bai, eta nik uste hortara hasi direla, partidan hasiera-hasieratik hiruko marra bilatuz, barnekaldiak, zentzurun jokatuz. Egia da, aukera asko eman dizkiola Nanterreko bostekoak, oso bikun defenditulako, baina ondo aprobetxatu ditu bere aukerak. Hemendikan aurrera izango dira, komeriak. Hala ere, kontuan izan behar dugu, abantaila hor dagoela, 11 punturen aldea, eta, espero dezagun, jarraitzea tensio honekin defensa. Bai, Campbellen jarrera eta Robinsonen hobeto esan da, Robinsonen jarrera ikusi besterik ez dago, eta Zeulik uste beste puntu bat eman diola Nanterreren defentsari eta baita erasoan jarrerari ere, iruditzen zait. Bai, ala dirudi, zaitasun gehiago ditu, hain Bilbao Basketek hobeto kudeatzeko lan hori. Gizon horrengatik, alde egin dio Raul Lopezi eta jokaldia bukatu du Zeulik berak. Utikorren gainean, itxikeria hori da, Kamerungo pasaportea duela, bertan jaioa da, eta Frantziako nortasun ere da, baina Kamerungo selekzioarekin internazionala da. Ondo berriz ere, Monbruren sarrerarekin batera, berriz ere patxadare lortzen du Dominio Bilbao Basketek, bazera matzan pare bat minutu punturi sartu gabe. Esan behar dugu gainaz, Monbru eta Suarez erasoari begira asko zezitalagoa direla, Bogris eta Ruf baino. Espero ezagun Ruf esnatzea, noiz behinka egiten ditu, porcentaionak eta partida zuzenak, eta, orain arte esango nuke ze askorik ez duela erakutsi Rufek gaurko partidan, espero ezagun azaltzea. Eren egun maia mantuen, Valentzen aurkako partida handi horretan. Neke horrek ere gerora bere ondorio uzten ez duen. Zuli, kanpoan, kokatuta, zerrebota ondo itxidu Rufek gain zuzen ere. Jokoak beralakoan eman dio baloia Raul Lopezi. Bai, falta arazoa dago. Hombruena. Zaren prestatu da hor. Monturatu gabe. Kontu zilu behar, zerigarren falta du hor. Zegoen emesteko beharrik. Blokeoak mugimenduan badakigu ze ondorioak ekartzen ditu. 11:23, bigarren laurdenean da Norria oka. Bosteko aldatu ditu goiti bera Donadu jaunak, eta uste bigarren bostekonekin pixkanaka partiduan sartzen alegintzen ari dela, baina Dominionek eraberean daukan aldeak kudeatu nahian ibili beharko du. Horregatik Sito Alonsoren aldaketak, mantentzeko tensioa, fisikoaldetik ondo mantentzeko taldea, faltak ere kudeatzeko partida gogortzen joango da, horrela joana da. Eta hortan konzentrazioa mantendu beharko du Bilbao Basket. Hau guztia dugu, izan ere Nanterrek fizikoki uste dut fresko iristen dela azken minutoietara eta horren jakitun da Sito Alonso. Beraz, komenigarria da, 10, 12, 14 badira hobe, Monbruren hirugarren alegina ez, hirutik bi sartu ditu eta falta beralakoan adierazu dute Todorovici. Osoak luzatzean pentsatu beharko du horre.
Hoi esan dio, burua erabiltzeko. Zito Alonso, gaur inguratuta, gerrialdetik, bizkarrez. Horrez daukazu zeregini. Korrika gehiago egin eta aurrean jarri. Albaldima da. Ez alboan. Berriz ere kantxara Mitchell, 11:23. Bort ezik, dauneko 9 baliabide izan ditu kantxan Zito. Hau falta ere, marra zapaltzeko zen Robinson. Baina, kantxa derrian ez dago hainbesteko premiarik, ez? Biak horre egin ditu, Bi faltak, Lelo egin ditu Todorovicek, eta biak antzeko egoeran eta leku berean, kantxaren erdian. Donado, zan genizuen, bera entrenatzaile 15 urte ezkeroztik talde honetan, baina presidentea aita. Beraz, ez dut errez botako. Oso gaizki inbarko ditu gauzak. 11:23, Dominio Bilbao Basket hasieratik jaunda jabe markagailuan, Raule kanpora zabaldu, Mumbrú bazukan hor, pauso ondo eman, ze ondo utzi dion Rauli, eta honek primeran burutu du jokaldi aparte izan dagoa. Oso ondo, merezidu berriro ikuste errepikaldia. Raule lehendabiziko 2 puntua dira. 14 Dominion. Laizte izango da kantxan Campbell, Rilly hortxe, zabaldu da Entzuli, pantalla aprobetxatu du eta oso ondo Raposo gutzi dion bidea. Haze blokeoa, Kaso duen hor Raul. Eta badazpada, Alex Suarez ere bultzatzen ari zen. Todorovic. Raposo nun dagoen ikusita, Raul izan dio, hartzak, eta horte zoreka. Keinua ondo egin, lastima gero, baina Raulek, ze jokaldia kanpoan zeuden zain. Suarez eta Mumbrú ez bat ez bestea pasea, Raulek berak horre eman duen ikasgaia. Ikustea, nola mantentzen duen eskuartean baloia, bote txikiak nola irabazten duen, espazioa, ze trebea den, Raul López, tarnekaldeetan. Aurrezkoa dantzatzen ere jaio izango da, edo izan beharko luke, dantzaria delako, kasu hobetan. Zito Alonso ekin eta ekin ari da albotik. Izan ere, partida hau garaitzea haundia litzateke. Asko geratzen den arren. Rilly. Kanpora, zain dago Mitchell. Kostatzaile, pizkanaka pintzen ari dira eskumuturra. Baina egia zan, bakar zuen Mitchell hor. Zabaloia oso dutzi dio Rilly. Raúl. Horiak kendu arren, berriz ere berezkoetara itzuli da. 12 segundo. Blokeo eskatzen entzaion Mumbruri, izan ere hor gehatu da Campbellekin, laguntza etorri da, ze ondo zabaldu, Todorovicek dudamudak, ez, dudamudakin jaurtitzen duenak, badaki normalean ez dela asmatuko. Campbell, Rilly, honek zabaldu, kanpoan Dantzuli, ez, Raule jaso, eromena ere Bilbaoren alde dago momentu. Bai, momentuz bai, baina ez dakit gehiagik komeni zaion, ez? Hor ni uste Arrantza hobeto egiten duela, ez? Lantarreko taldea. Eskarmentu erakutsi barrutuala ere, Bilboko batzu, erakusten ari dira, Ruf, haundi haure. Aurpegi serio horrekin, ze pate erresa sartzea, ze gainan zukan markatzailea. 13 puntuko aldea berriro, Campbell. Rilly etorri da nase ematera. Raposoren blokeoak jaiterena baino asko ez eraginko arragoak zuertatzen ari dira oraingoz. Eta Todorovicen falta baldin bada hirugarrena. Hirugarrena du. Oain goatuko da egin dituen, aurrez egin dituen bi falta horietaz. Bai, nik uste eta hau egin beharreko zela, baina hor hemen gurutzatu egin delako ez albotikan. Hoi normalean pitatu egiten da. Bai, eta kirogabetasun falta izateko ere arriskua zegoen. Bai, baina lehenengo biak oso leloak izan dira. Kantxarrian egin dagoa. Jasmin Mitchell, Lucianakoa, jaurtik eta libren marran.
Estatu Batutako unibertsitarien ligako finala jokatutakoa Luisianarekin. Aspaldi, 2006an. Aspaldi. Guretzat bai. Faltetan arazoak dominio ditu momentu honetan, hori ere zaio komeni, eta defentsa orain olarkorrago du Nanterrek, Baloia mugitzea gehiago kontatzen ari zaio dominioni, hor lortu du oreka desoreka bertan ze, baina jaite aurrean egonda. Ukondoarekin joder. Bai, jokaldia bestaldean zegoen eta errebotearen zai Munbru, baina jaite buelta ematerakoan bete-betean jodu Munbruren aurpegian. Hain barkamen askatuko dio, Mitxelekin izan da. Baina uste Mitxel izan dela hor bekaldean. Hemen errepikapenen usteko ere izango du hemen borrokan. Eta hor, heldu egin dio, bizkarretik. Beste planotik jaiteren besoa ikusi dugu, eskubira egiten. Bueno, paritxoa. Bai, barkan bizarra, Munbru oso ondo lan du. Eta utxe arte dugunez, iragarkitara joko dugu berriro. Nanterren markagailuan bigarren laurdenean 18-29, aurretik da markagailuan beraz Dominion Bilbao Basket hasieratik egideri zor, ze utxe eta mairu horreatu dira Sitorenak, eta azkeneko utxartean Donadeu oso espresiboa izan da, zer egin behar duten adiazterakoan. Lehendabiziko laupabo segundutan lasai hartu, eta gero sota eurra, denetari, hori eskatu die, hau da, tenkatzeko partida. Eta pixkanaka ikusten ari gara jarrera aldatzen ari dela, atzean, eta erasoan ere posizioak hobeto landuta dituela Nanterre. Baina Dominionek aldea dauka markagailuan, eta horrekin ari da jokatzen oraingoz. Eta zentzu duen gainaz, baino fiziko aldetik nik uste hori proposatu behar dula, Nanterreko entrenatzaileak ikusita nola jarri zaion partida. Fiziko gehiago dauka, partida, ikusita nola jarri zaion gogortu beharrean ikusten du bere burua, eta lortzen duen zerbait urbiltzea, atxeen aldirako, haindikan 5 minutu gelditzen dira laurden hontan. Baina, horrela jarraitzen badu, Dominion Bilbao Basketek aukerak izango ditu, agintzen jarraitzeko. Josean, kantxa txikia, baina dotorea bai, 2014 berritu zuten, 5 milioi euro gastatuta, ze ordura arte 1.600 lagun baino ez ziren sartzen, eta orain 3.000, naiz eta Eurolig bertan zena, barruraz joango zelakoan, Rillig errebote hartu, luze, hortxe da Robinson, errebertzu azkarra du, eta bukera ere bai, gara zintzoa, gaiztoa. Izan zan urte bat, hauek urrazak zirela. Gana, Campbellekin, bultzadatxoa jaso duela. Bai, geota gorrago ari zaio defenditzen, Campbell Janari. Janak lan gehiago egin behar du, gehiago kusten zaio, agintzea jokaldiak. Uste dute joaneko partida begiratuko zutela, ze gure harrituta geratu ginen, Nanterrek ez zitulako Bilboko antolatzaileak presionatu eta pixkanakari dira hori egiten, hasian ez dute egin, baina beti ere presio horrek beste kalte bat ere badakar, eta momentuz hori ona da Sito Alonsoren mutilentzat. Faltak ere behar ditu Nanterrek jaso eta jasotzen hasia da. Ana, Munbru eta Bogrisi laguntza esketu dior, hortxe da jarraipena, baina ze ondo kokatuta zegoen Ruz, eta pasea ondoen kokatuta zegoen gizunaren gana zuzendu du Janak. Ematen zuen Bogrisekin jokatuko zuela, eta Ruz ze ondo iritsi den hor, eiteren blokeoa. Hortarago izaten dira sistemak, bi edo hiru aukera sortzeko mugimendu batekin, eta hori sortu du Bilbao Basketeko taldea. Inbernitzik, hirukoak saiatuko ditu, baina momentuz ez du bat berare sartu. Ruz, hor da Jana, keinu egin, Campbelle gaindituta. Pasea nahi zion eman Bogrisi, bitan egin du keinua, ez du argi ikusi, eta Rillig gaindituta gero, baloia utzi besterik ez duen egin behar, baina nola utzi duen, Zaila zen, zazkidak eta hori lortzea. Den ateratzen ari zaio, Dominion Bilbao Basketik gehien abintzat bain, lehendabiziko 7 minutua zoragarriak izan dira, eta orain berriro bere horretara bueltatzen ari da. Naiz eta kontu zilibarduan esan dugunez, falten kopuruarekin. Bigarren egin du Janak, Munbruk 2 ditu, eta 3 Todorovicek. Eta jaiteren arrasto gutxi, oraingo.
Bilboko partidan asko gehiago azaldu zen, ez? Eta, bueno, normalean bere zenbakiak oso onak dira, ez? Gaurko partidan nahiko ondo defendituta daukate, baina normalean 11 puntu eta 8 errebote lortzen dituen jokalaria da. 8 errebote, ia 9 errebote batez beste, txapelketako 3. errebotatzailea dugu, eta gaur 3 puntu eta errebote bakarra. Daramagun denbora honetan, uste dute zenbaki txarra direla. Really? Jaite eta Bogris, karra da mugimendu hortan. Laizter 21 urte beteko dituen mutil luzea. Banekoan esan genituen. Aurten, ederra gore. Bai, Entzuli defenditzen, presionatzen, paseko marra ez kudeatzeko eta ez agintzeko janak jokaldia, eta begira, ez, atzeko batean nola iriki dio. Egon gela sartu da. Bai. Ez dakik garagarro ikusi ote duen, eta sartu bueno, bai, iriki du armaioa, Zurruta da txokan. Zuli. Inbernitzi, Jaiteren bila hotxe da pasea, laguntza etorri da, baina Rilire mozketaren zain zegoen Jaite eta pase maiona da, pibota den ikuspuntutik. Hoi jana, ez, salduta hor behikaldean, zein ikusirik Rile, ondo jokatu du, Nanterrek. Defentsa aldaketa horretan, harrapatu dute Dominion Bilbao Basket, ez pasea lehenago, ematekotan, oso motel zetorren baloia, urrutitik. Utxarte askatu du Zitu Alonsok, izan ere ez du nahi Nanter urbiltzea markagailua normala denez. Eta oraingoz, tira, poliki ari da jokatzen Dominion Bilbao Basket, baina partidua luzea, aurreko asten ere momentu baten esatere ginen, ia ere bazita dago eta ara gero nola iritsi ziren. You take it out. Okay, and now we play that. Alex Mombrú is here. Clem, you are here. Georgios and Dairis. Okay? Dairis, before the referee give the ball, you play that. Before. And go to the corner. Before. Okay? And now, Alex, play that. Be here. And Georgios come here. Okay? If you can shoot, or Alex receive the ball, okay. If not, we play. Split between you and Alex. We can go. Vale? Hey, first half, second half. Bilboren mesedetan eta esan barra daukagu, Nanterren aurka izan ezik, gainetiko talde guztien aurrean gutxienez 80 puntu sartu dituela. Eta gaur daraman bidea, antzekoa. Bai, antzekoa. Remise en jeu, Dominion Bilbao Basketball. Ondo bila. Irten egin zaila azkeneko momentu. Bai, baina jokalia Zitok agindutako jokalia zen, Bai. Gerritik heldu diote ala ere, Mombruri. Ze Mombruri, baloia eman aurretik epaileak, Janaren blokeo hori eskatzen ari zen. Irrizte egin du Zeuli. Lastima izan da aurreko jokalia. Ze sistema nioa ditut, barruraino doa Jana. Honi, berdin zaio, Hor sartzen ari den guztietan, urre aurkitu. Bai. 2 metroko jokalaria aurrean izan edo 2 metro tamarrekoa berdin zaio, Asko loratuz edo babestuz. Batek atzo Madrilen beldurra zuela esan omen zuen, uste dute beldur hori dagoeneko kantxan unsatu duela, Klef Jana, orain zerre gainera, eta hori uste dute adierazgarria dela, ze Jaite hauik egiten ikustea, ez du batera atsegin izan Rochesterreko antolatzaileak. Ordu ze baloiarekin, minutu terdi atsegin aldi berizteko, 7 puntura urbildu, 13 puntuko aldea dago markagailuan. Atxadaz. Sistemarik ezean, Mombruk ateako ditu bakeltzetik, eta nola gainera. Iribarrik ez dago. Oso serio hori da jokatzen tako, Lana baizik, eta jarrera. Langilea. Robinsone Jaiteri, horre egin dezake min. Bogrisen aurrean, zezanik ez. Konturatu dira, horre aukera badaukatela. Asiran egiten ez dutena. Altxorra lortzeko lekua. Baina zergatik lortzen dute hori? Defentsa zabaltzera behartzen dutelako lehenik erasoan, eta orduan Jaite bakarri dago apiboradekin, kasuntan Bogrisekin. Hasierako laurdenean ez dute hori lantzerik izan. Mombrú,
Falta behandu badira zide paiak, zelenago zen. Dena den Robinsonen falta egon da. Erne daude ez, defentsan hiruko marra hori zaintzen Nanterreko jokalariak, baino hain gainean daude eta aukera badaukate ez, bai horre ikusi dugun moduan gainditzeko, bai bertan seketa Munbruk ez, buruz jokatzen badute. Orain arte, Eurokapen minutu gehien eman ditu bataz beste kantxan Munbru izan da, 26 minutu. Eta gaur, uste iazko eta beste urte batzutako minutu mordoskoari bere ganatu ditzakeela, beti ere faltekin arazoari eusten badio Munbruk. Baina, Sitok, hemen kontrako erakutsi nahi digu, ez du Munbruen hirugarrena nahi eta berdin zaio nun bai Todorovicek laurren egiten badu. Bai, esango zion, hala ere, ez txorakerik egiteko eta baldin bada, faltarik ez egiteko. Jaite, zu batez. 27 eta 42, utxarte bat eskatzeko aukera zeukan Esito Alonso erasoa antolatzeko eta horretarako gelditu du partida Bilbao-Basketeko entrenatzailea. Jaite azten baldin bada, orduan buruko min bat gehiago. Joan astean beste trento bat espero genuen, baina dudarik gabe Nanter eta Dominion Bilbao Basket multzonetako onena direla, defentsan erakutsi dute orain arte, ze antzera ari dira puntua jasotzen, 73 inguruan biak, baina gero oroar uste dut ikuskizuna eman dezaketen bi talde direla multzonetan. Ze partidu oso polita doa. Bat nator horrekin, ez? Fisiko aldetikan Nanter oso talde ona delako, kalitate izugarria dauka. Hemen arazoren bat dauka Jaitek estrenatailearekin, eta jo gehiago gustatu, ez? Porrustaren bat bota dio eta xeri egin du, Gaztea oihartu ditzaio non bai? Bai. Hala ere esan behar dago, ez? Bilbao Basketen aurka jokatzea oso deserosoa bihurtzen dela, Euskariarentzat, ez? Aukera asko sortzen ditulako, hiruko marratikan, barnekaldiak, bizkarrez, eta gero ditu jokalari batzuk oso trebeak, ez? Baloia eskuartean lortzen badute, eta horregatik sufritzen dute asko Euskariak. Dudarik gabe, Josean. Dudarik gabe. Hana, azken jabetza izango da hau, edo jabetza osoa mantendu gorde nahi du Dominion Bilbao Basketek, saskira begiratu horretik. Hana, zabaldu da Munbru. Horre, desoreka badago, eta desoreka hori ikusitara Hanak zer egin duen. Haundiarekin gelditu da eta lotxagabe jokatu du berriro, atze bukaera eman dio lehenengo zati honi, Klep Hanak. Rochesterrekoaren lana, bai taldea antolatzen, Raulen lana ahaztu gabe dudarik gabe, eta puntuak pilatzen, hor dago, 11 guztira. Bikoetan, egin dituen saiakera guztiak sartu egin ditu. Eta hirukoetan bitik bat. Uste lehenengo zati honetan denok aho zabalik txundituta, baina onerako, Bai, oso pozik, ez? Ikusita gainera nola jokatu duen, zaitasun izugarriekin iritsi da, ez? Partia ontara, baino dagoeneko bi laurdenak irabazi ditu, ez? Itxaropentsu jarraitzeko motiboa baitugu, 15 punturen aldea, nahikoa iruditzen zait ikusita nola daukan partida, egia da indikan 20 minutu gelditzen direla, eta ez dakik guztien bateko erregaia geldituko zaion, ez? Bilbao Basketi. Espero dezagun, ez? Jarraitzea bidontatik. Eta martxa horretan, berriz ere 80 puntuak gainditu ditzake. 29 eta 44 lehenengo zatian, Munbru eta Hana dira saskiratzaile nagusiak, ea besteak ere inguratzen zaien, edo bestela, gauzak horrela egonda, jarraitzen badute euren lana betetzen bigarren zatian, hori ere, ongi etorri zat eman beharko dugu. 29 eta 44, 15 puntuko aldea, lehenengo zatiaren bukaeran. Iluntzeko 9 eta 25 minutu eta berriro Parisera egin behar dugu, izan ere Eurokapeko bigarren zatia falta zaigu, Nanter eta Dominion Bilbao Basketen artean, eta berandu iritsi denarentzat, hortxe duzue pantaila horretan, momentu honetan markagailuak agintzen dituen zenbakiak azken baten. Zenbaki potoloak Dominion Bilbao Basketentzat. 29 eta 44, 15 puntu goiti dira Sito Alonsorenak, eta zenbakiei erreparatu ezkero, uste dute ia dena ondo egin dutela. Hiruko jaurtiketetan hasieran, zar egin dute, lehendabiziko hirurak sartuaz, geroztia apur bat apaldu da hori, baina
gutxiago jaurti eta gainera defentsa aldaketa egindulako Nanterrek eta horrek beti ere beste problema bat sortzen du. Baina Janaren lana barneraldi guztietan ikaragarria izan da. Sartu den bakoitzean 4 bider bukatu egin du jokaldia eta beste batean iaia antzeko egin du. 5 metrotik jaurtita, lehen zatiaren ondarrean. Guztira 13 puntu daramatza, Mumbruk 14. Eta Mumbruk aipatu duela, beldurraren partidua den honetan, Josean, atzo, kazetarien aurrean, abiatzear zirenean autobusean Miribilatik aeroporturantza. Mumbruk gonbidatu zituen kazetariak. Guazen, animatu zaitezte? Be animatuta zegoen eta hori irakusten ari da lehenengo zatian. Bueno, eskarmentu ondeko jokalaria da, ez? Beak badaki zer dagoen eskuartean, egoera guztiko partida jokatu dituen jokalaria da. Errezak, zailak, txapelketak, eta hemen... Eta falta zaizkionak, nun bai? Eta horrein dikan badirudi, ez? Erregaia gelditzen zaiola, ez? Gaur ere maixua dela erakusten ari da. Momento beru guztietan azaltzen delako, ez? Eta esan berdegu orain arte, agintzen ari dela, bai Jana eta bai Mumbruren lanaren gatik erasoan, baina nik esango nuke defensako lana aparta izan dela orain arte, ez? Dominion Bilbao 29 puntuan utzi dute Nanter bere kantxan. Aurreko astean 108 sartu zituenean, bigarren zatian erne, ez? Aurreko astean bigarren zatian 58 sartu zituen Nanterre. Bai, nik espero nuen, ez, barrukaldean gehiago jokatzea Nanterrek ikusita ze gabeziak dituen gaurko partidarako Sito Alonsoen taldea, baina azkeneko momentu arte ez dute erabaki hori hartu, Jaitekin jokatu dituzte hor baloi batzuk jarraian eta puntu batzuk pilatu ditu, baina bestela kanpotikan saiatu dira. Zerbait gertatzen ari da, etxeko taldea aupatzen ari dira zaleak, azkara burrumba hori, 1000 lagun besterik ez, garbi dago, jendeak ez duela pabelloira hurbildu naiz, besteak beste, garaiz joateko agindua eman dute antolatzaileek, eta motxilak ez eramateko. Normala denez, gertatu dene guztiaren ondoren. Gogoan izan, gaur ere bazeola beste futbol partida jokatzeke, eta bomba mehatxua eta arazoa sortuko zelakoan, ustu egin behar izan dute Hannoverren, estadioa, beraz Alemania eta Holandaren arteko norgehiagoka bertan bera gelditu da, atzo bertan bera gelditu zen bezalaxe, gaur jokatzeko zena, Belgika eta Espainiaren artekoa. 29 eta 44. Lehen zatian, txaloak baino ez ditu merezi talde bilbotarrak. Ze tankera antzematen diozu bigarren zati honi, Josean? Garrantzi handiko minutuak izango dira, ez? 3. laurdeneko hauek, hasierakoak, ez dutu nahiko dulako Nanterreko taldeak Bilbao Basketen erasoa eta beste aldetikan patxadaz jokatzen badu eta bidontatik jarraitzen badu Bilbao Basketek aukerak izango ditu, ez? Aldea mantentzeko. Borja Mendia, Raul López eta Todorovitzen zenbaki negatiboak aztutan, beste guztienak ederra dira, Eta harrigarria behar bada, baliabidez urriz joan da Sito Alonsok Tobias Borg erabilez izana. Bederatzirekin ze Borja Mendia aurretik ipini du. Bai. Bigarren zatian gaude beraz, 29 eta 44, Jana 13 puntu lehenengoan, hor egin duen lehenengo utxa, barreraldi horretan. Danbelek Inbernitziri, orain berriz, hasieratik ipini du Danaduk mutil hori, baita Green ere, eta Green esan dugu, jaurtitzailea da berez. Ibilbide luzea da darama Europako saskibaloian, hainbat ligatan, gehienetan apalak, izan dira, baina hala ere, eskarmentu handia du eta hortxe erakutsi dugu zigilua. Oso ondo irekida eta Alde Suarez laguntza bat egitea joan da eta hor metro pare bat pari izan dizkio, ondo aprobetxatu du. Bertan zerra da ez da gehiago agertu, hain tokatuko zaio bigarren zatian agian. Bai, bere zenbakiak falta dira, ez? Erasoan oso trebea dela askotan ikusi dugu eta gaur kopuru bat lortzen badu, nik uste eta aukera ona izango dela, ez taldearentzat. Bertan zen lana beharrezkoa izango dela. Campbell. Torres izan du hori jaurtik eta Janari egin eta gero, baina ez du momentu zeguna eta hori bete txalogarria da, hori sekondo atera du, hori da ondoen egiten duena, ara, zeinak ertzen ari da bigarren zationen hasiera. Normalean, Eurokapeko kanpoko partidatan, lehenengo minututan, erantzun hau ematen duene mutila, Dairis bertan zalegia, bigarren zatian agertzea erabaki du nonbait. Gutxartea.
Letoniarra Dairis Bertansi lehenengo zatian agertu gabe zegoen, hau da puntuak bilatu gabe eta dauneko bost daramatza hirugarren laurden honen hasieran. Zepa posible esaten egiten duena do, pikan rola ez gabiltza ondo zaintzen ari. Eta pika horrekin dominio Bilbao baloia nahi duen lepoa jartzen ari da. Bai, behin eta berriz ari eskatzen, ez? Donadie entrenatzailea, trap bat egiteko, ez? Bieta bateko defensa egiteko antolatzen gainean blokeo zuzena jokatzeko momentuan. Urratxa dira, Urratxa Liri. Bai. Bai, ez du balio jokaldiak. Ondoko marra ondo gainditu eta zeukan. Bai. Garria izan dira. Baloi eskutuan. Pauso tiri hori emandu hasieran eta jarraitu bala ere aurrera. Aldaketa bat ere badagor. Warren Racing lehen aldiz kantxan da, minutu asko ditu jokatzen, batez beste 6-zazpi batez, urrutitik Bertans, Rigatik ia, Raposo gaurtu dio aurrea Bogrizi, 32 eta 59. Koltsoia ona da, aldea ona da, espairi gabe, 17 puntu, hirugarren laurdenean gaudela kontuan hartuta. Horrela zidu partida, Inbernitik inoiz lortu bertuen helburua eta hortxe. Bai, normala denez, hor blokeoa oso ondo baliatu du, ez? Munburu katietuta ditu da hor momentutxo batean, eta aukera izan du, ez? Bakarrik izatena. Laugarrenean lortu du helburua, lehenengo hirukoa gauzatuta, 14 puntura ipini da Nander, falta. Ezin dute gelditu, lehenengo urrats hori Janak oso azkarra daukalako, eta ez du aurkitzen, defenditzaileon bat Jana gelditzeko. Jana James ez dagoen esan du bi estatu batu behar genituen hemen, eta ni izango naiz lan hori bikoiztuko duena, bi atzerritar esan nahi dut. Gaur atzerritar bakarrarekin ari delako dominio Bilbao Basket. Baloi gutxi eman ditu eta horre horietako bat, eta araz ekarri duen, falta hori, esorek hauekin ikontu. Hala ere ondo indako falta izan da, ez? Baloi galdu bat, erasoan, balantzeri gabe taldea, eta hor Bertansek... Zuzenean jodu falta egitea. Ikusi dut, esoreka nabarmena zuka. Gainera zukan faltarik, orain arte. Green, ez, Bogris. Ez du jaurtik eta karra estatu bat horrek, Denberrekoak. Baina lehen erakutsi du zegaitasuna duen. Baloi horretara iristeko zen, baina Rili oztopatu dio Suarezi. Oain pikarrola hobeto ari da defenditzen, ez? Nanterreko defensa bieta bateko agindu ondoren entrenatzaileak hortan jarraitzen du. Ondo aprobetxatu blokeo orain. Hain zuzen ere Bertansek lehen eskubitik orain ezkerretik eta puntuak pilatu nahi ditu bigarren zati honetan. 8. sartu berri baitu denak laurren honetan. 35 eta 52. Racing, duda ditu hor, baloia Raposori eman, Portugaldar Frantziarrak ez. Munburu jaso du baloi hori, presarik ez dauka dominion Bilbao Basketez, ritmo inposatzen nahi delako. Desabakarra zen hori. Erdiko marra... Bai, gainditzea. Bertans. Zen lana ilun xamarra da. Bai, azkeneko defensan ere oso ondo jokatu du. Falta gaso du. Nabarmen izan dela. Baina pitatu dute, falta lehenago zen, eta beranduago pitatu dute. Bai, kantxa erdian zegoen epaileak pitatu du. Mugitzen zegoen, nabarmen gainaz, Amazazpi goiti. Zazkira begiratu, baina ikusi du zenterra dudala gainean, horrek bestaldean godu bai. Baloi atzera beraz. Eta horre Raposo behartu du, gutxau. Munbruk bapaten ikusi du euren pibota aurrean, paso hori atera nahi zuen. Zokirik ez dukan Janak. Racing. Green zain da kanpoan. Ez du inora aurrean ikusi, jaurtik eta zeukan, ez da oso jaurtitzaile fina. Hartara utzi indiote. Jana, Bogris, ondo zabaldu. Suarez, barrura. Bogrisek, baloia horrartzen duen bakoitzean, jarraipenean, beti ere kanpoan nor dagoen zain,
begiratzeko agindua dauka, eta oso ondo banatzen ditu pasoiek. Bai, bi eta bateko defentsa egin ondoren, badakite norbait bakarrik egongo dela. Ies egin du baloiak Inbernitziri, Jana, txapela jarri nahi zuen Frantziarra, baina Jana ondo utzi dio, babestu eta sekulako partida jokatzen ari da beste behin etxetik kanpora. Bai, seguru da, ez orain ondo kudeatu ditulako, lehenengo minutu hauek, hirugarren laurdenean, arrisku galanta sortzen dulako, aurkariak, baina orain arte nahiko ondo. Nanterren rili genduta, ez zer gehiago ez, Honek egideiak garbi dauzka. Ana, berdin zaio norduen aurrean, 3 markatzaile izan ditu dagoeneko eta guztiak irentsi ditu orain arte. Marra zapaltzeko da hor, Ubru, jaurti behar, derrigorrez, ez, erreboterik ez dago eta Suarez ere kanpora ateratzen ari zen, begiratu gabe errebotera. Bertan ze berriro falta egin dituen hor eta egin du bigarrena. Gogortzen ari da berriz ere bere defentsa, ez, Nanterreko bostekoa ikusita, zenbakia gogortzen ari den Iruko Marratikan, orduan zabaldu egin du bere defentsa, eta bai, 9-10 metro inguru hortan jokatzea asko zailagoa egiten zaio. Dena den, 20 puntuko aldea hau da nagusiena. Bai. Eta begira zen momentuan, 3 jokaldi aldatu ditu aldi berean Donado. Eta Jaiterekin arazoren bat izan du, furrustadaren bat, oihartu dintzaio gaztea lehen esan dugun bezala, ez da normal aulkian eserita duen moduan izatea. Raposo, hoi baino minutu gehiago kantxan delago. Robinson, entzuli, ez, ondo garriz ere Bogris, hor besoa luzatu. Eta Bogris eberak hartu du aldaratzea. Raul López orain Janari atxe minutuak ematen. Lehen puntu zoragarria sartu ditu, defentsan ditu dauka aulezia, hori ezaguna da, bertan, ene bada. Hirugarrena. Eskubitik, ezkerretik eta erditik. Kolore guztietakoak. Bai. Robinson. Kanpora irten da Entzuli, baina oso ondo zainduta da Raule. Ez dio Robinsonek, Entzuliri utzi. Hortikan blokeo eta jarripena nahi zuen, hartzen geratu da Raposo beraz, aukerarik ez, ze ondo berriz ere defentsan dominio. Eta aldea hunditzen ari da. Oso ondo ari da jokatzen, ez, patxada, zuntudun, nahi bezala erritmoak kudeatzen, jaurtik eta aldan garbienak bilatuz, eta bain ere, saiatzen ari ziren, ez, baloia mugitzen kanpokaldetikan, eta beti ikusten dugu, ez, baloiaren atzetik Nanterreko defentsa. Robinsoni falta egin dio Raul Lópezek. Hori Berrik. 3 minutu eta 24 segundo. Hirugarren laurdena bukatzeko. Sito Alonso espada utxartea eskatu du, falta honen ostean. On vous a dit d'annoncer les systèmes et de travailler longtemps. Vous avez vu la dernière attaque, c'est lourd à basket. Juste libre. Là, je vous ai demandé, on va travailler avec Mam. On va travailler sur 5. On va travailler sur 0. On va travailler sur Jersey. On va travailler sur des systèmes un peu plus longs. Avec Short. Sur Short, n'hésitez pas à rentrer côté 5. Côté 5. De manière à ce que le 4 aille dans le corner. Annoncer des situations. Quand on est sur la transition, jouer sur notre transition. Là, c'est que du jeu libre. Soyez un peu plus organisé. Après, si on perd 30, on passe pas en dessous sur les pick and roll. On est obligé de passer avec lui. Non, à chaque fois, il nous sanctionne. Ok? Allez, go! Oso espresiboa da gizona. Bai, ez du oso garbi ikusten partida, ez. Eta adirazi nahi duena 3 aldiz adiratzen du, errepikatu egiten du. Lana inberdala eta lan egin dezala. Lana dauka itzultzaile lanak egin behar dituen laguntzaileak. Bai. Ingelesez hitz egin behar duenean alegia. Gaurko partidan jokalari hauek konbentzitzea pixka bat kostakazadia. Aitzakiak ez ditu bilatuko Nanterre duari gabe, horrela bukatu ezkero, baina badagia alde zeukana kontra bihurtzen ari zaiola. Eta guztiz kontrako egiten ari da dominio Bilbao Basket. Zergatik? Behar badatzo Sito Alonso abiatu horretik botatakoagatik. Ambizioa daukagu. Ambizioa azken baten horrelako erronkak gainditzea eramaten zaitu. Oainik asko geratzen den arren, markera joan hor da aldea. Rili, errebote itxi du ondo Rufek eta Bogrisen eskuetara errebotea. Gagutza bere leku bila.
Aurreko astean ere komentatu denuen, baina Endesa Ligako taldeen aurka sistemari aurre egiteko beste taldeek duten zailtasuna ikustekoa da, Bai. Oso ondo mugitzen du baloia eta blokeo zuzen batekin hor goikaldean bizpahiru aukera sortzen ditu sisteman bidez Dominio Bilbao Basketek eta hori defenditzea oso zaila bihurtzen zaio eta areta gehiago bi eta bateko defentsa egiten badu goikalde hortan. Bogrisek hor, falta jaso du, Mitchell egin dio falta, bate baina gehiago esango du. Etxean irabazi gabe daude, etxetik kanpora hain ondo jokatzen ari dira, nolatan ez dituzte partida guztia bere ganatu. Partidu bat bestera eta egoerak asko aldatzen direlako. Ia esan Nanterren aurka lehenengo partidan, ematen zuen bideratuta zeukala, eta gero bat batean, argia itzali irtitzaion Zito Alonsoren taldeari, azkeneko 3 minututan, Campbellen sormena etorri zen, Jaiteren pare bat txapel. Bukaera hori oso gorra izan zen, Bilbao Basketentzat. Eta agian bazekiten, nire ikuspuntutikan partida hon bat jokatzeko aukera zeukatela, baino ezin bukaturik, erregaia justu xamarra. Osean, 37 eta 72, Bai. Begiak igurtzen, ari da baino gehiago. Jaite, Gutxe agertu da, zertzela da baino ditu eman. Bogrisek eutxi egin dio, eta Raulek azken baten besoa luzatuta, Borge lanen dizkantxan da, aztu zaigu hori ipatzea. Beraz, dituen 10 baliabidea da honeko erabilita, Zito Alonso. Hiru gizon zituen gainean Jaitet. Bogris, bere markatzailea eta Raulen alegina. Ikusita ze gertatu da, bigarren laurden hortan, nik uste dut Zito Alonsok nahiko garbi banatuko zituela aholkuak, Jaite jasotzen badu baloi aur laguntza beharko duela Bogrisek, barrukaldean gutxienez, eskua sartu, baloia altxatzeko. Jaurtik eta libre marratik, lehiaketa honetan ditugun 36 taldeetan, 22garrena da Nanter. Zenbaki txarrak, eta erakusten ari da gaur. Ruf, ondo gelditu da. Ondo gelditu da. Baloi horrek ez du sartu nahi izan. Mugimendua gelditzerakoan oso ondo egina zeukan. Hala ere, hortxe da markegai hori. 24 puntuko tartea, Jaite. Bogrisekin, buruz-buru orain, ez dago laguntzarik. Labur utzi du Gakoa, lastima gero, baloi hori Mitchellen eskuetara etorri zana. Zito Alonso azarre, azkeneko errebote horri. Raulen auldadea hemen dago. Atzean, saiatu da bi baloi horiek harrapatzen, baina 4 falta dagoeneko, 2 jarraien egin da. Eta bendikan 10 minutu gelditzen dira, Behar, konturatu da, ze Jana ezin du bakarrik utzi azkeneko 10 minututan. Eta orain erakutsi beharko du bere eskarmentua. Raulek. Beraz uste, Borgen parte hartzea eta ekarpena eskertu beharko dula gehiago Zitok. Agian ikusita zenbat gelditzen den oraindikan, hala ere aldearekin jokatzeko aukera izango du azkeneko laurdenean, baino kontuz dira. Ze partida jokatzen da den etxetik kanpora, egoera honetan Dominio Bilbao Basket. Multzoko lidertzan jarraitu nahi du, sendotu eta sekulako urratsa egin. Hain zuzen ere. Raul, ez, errebotea ezin jaso baina hartzera Borge. Ondo Bor. Berriz ere 14 segundoko jabetza, minutu terdi. 3. laurdena bukatzeko. Kontrolpean du oraingoz partida egoera Dominionek. Rufek utzi, baina Jaite eta oso ondo jarraipenean Bogris. Jaite gainditzea zaila da gero. Hemen saiatu da Ruf eta Bogris erzuei baino erneago, Bai. Partida oso ona ari da jokatzen. Dagoeneko 6 puntu, 7 errebote eta defensan lan itzala egiten. Baina, iluna diot ikusten ez diren zenbakia lortzen ari delako. Ezulik ez, Mitchell ez da iritsi, Suarez bai, Rauli utzi, presari gabe. Iparra galdutan antea. Presaren presa jokatzen ari da. Burua beste toki batean behar bada, auskalo. Burua bere lekuan daukana, ze pasea, berriz ere Bogrisek, saria merezi du, ezpa, eta Bogrisek berak, baloia bitan ikutu arren ezin eutzi.
Lehen ere esan dut, agindu hemen garbia da. Jarraipen horretan baloi hartzen duen bakoitzeko, Bogrisek daukan agindua hauxe egitea da. Eta horretan jaioa da, paseak oso ateratzen ari delako. Bai, teknikoki oraindikan gabeziak ere baditu ondo mugitzeko, horre gasoan, ondo lortzeko posizioa eta ikusita nola jokatzen duen, Sito Alonsoren aginduan nahiko garbia da, hor defensa erakartzen badu, asistentzia banatu. Lozegoen Ale Suarez eta hori aizitzaion leporatzen Sito Alonso, izan ere, ezkerreko angulua eman dio Micheli, eta hor, salduta geratu da, Maokoa. 51 eta 74, lehen zan hori, eta orain Jaurtik eta Igerrerekin, 22 ipini da Nante. 26 segundo. Se pasea, falta jaso du. Eta ez dakit kirolgabetasun falta ez ote zen izango ere bai. Zelduta zeukan eta hori eskatzen ari da Georgios Bogris. Azkia txikitu nahi zuen, bai. Pasea zoragarria izan da. Maixu baten alegia, atzetik. Lotorea pasea, ies egin dio azkeneko momentuan eskuartetik. Baina gero zintzilikatu eginda, sartu eginda. Eta horrek balio gabetu egin du, Saskirak. Hori da. Bea pozik zen, ospatzen. Saskirak eta hori. Giditu beraz, bi Jaurtik eta libre. Jaurtik eta libretan, Dominio Bilbao Basket, Nanter baino gehiago da Eurokapa honetan. 7 puntu eta 21 balorazioa, orain arte, Bogrisen. Gaur txartelik ez dio aterako. Lane violation, violació de la raqueta, no violència, substitution, Bilbao, Behar bada minutuak eman barko dizkio entrenatzaileak. Erakusten ari delako kapaz dela. Neurrian, bere lana egiteko. Bai, erantzun oso zuzena ari da, banatzen gaur, Robinson, Campbellen arrastorik ez. Hori, dudari gabe, zantzu ona Dominio Bilbao Basketentzat. Antolatze txikitsua, hanben hasi ikusi dugu gau. Robinson eta Entzuli saiatzen ari dira lan hori betetzen. Mitchell, Mosketa horrekin, Mitchell berak errebote hartu, ez, eta Jaite ere hor inguratuta zegoen. Ez du ezer lortu erasonetan Nanterrek, markagailuan 42 puntu soilik daramatzan Nanterrek, 3 laurden jokatuta gero. Dominionek berriz, 75. 80 puntura iritsiko da, beste behin etxetik kanpora. Azken laurdena baino ez da geratzen. Toujours pareil, il y a cette volonté en attaque de un petit peu mieux travailler. On est en... Alde handia markagailuan, laurden bakarra baino ez da geratzen, Zuhurtzia adierazten ari da Sito Alonso, ale, donabe, baina ale horrek gaur ez dauka bultzada eta energia handirik. Ez, nik uste ere ez dutela sinisten, partida irabazteko aukerarik daukatenik, ikusita nola dijoan partida orain arte, 3 laurdenak jarraian galdu ditu, Nanterrek aldea hor dago eta kontuen izaten badugu zenbakiak lortu dituen laurden 9, 20 eta 13 eta ikusita zenbateko aldea dagoen bakarrik Bilbao Basketek izango du aukera partida galtzeko, ez? Nanterrek irabazten. Baize, bakarrik bigarren laurdenean berdindu du lana neurri batiak eta gerozti berriz ere gauzak 3. laurdenean, lehenengo laurdenean bezala. Bai. Eta esan behar dugu, partida borobila ari da jokatzen Dominio Bilbao Basket, defensan lan bikaina betetzen ari dago. Josean, utxe eta 13 hasi du Dominionek markagailuan, agindua lehen ere galdera egin dizut, baina gaurko egoera etorri den bezala, lehen gauzak zure aldera ipintzea, nahiko zuen Sito Alonso, bere aldera ipintzea, eta horrek azken baten gero, bere patxada ematen du. Hortan saiatu da, hasieratik genu zen naizula erakutsi, hor zegoela Bilbao Basket eta 13 punturen aldea lortu itira batean eta geroztikan iparra da galduta ikusten dugu, talde frantziarra eta konfiantzaz josita Sito Alonsoren taldea. Campbell, azken laurden honetan sartu Donado berriz ere kantxara, Mitchellek utx, Bogrisen eskuetara zuzenean baloi hori eta Janak eskuetuko du atxe minutu hauek, 4 faltarekin jarretzen du kantxan Raul Lópezek, erasoan beste joklari bat da. Bikaina.
Guain ez dakite, laguntza egin edo ez egin, jarraitu edo ez jarraitu. Dieta bateko defensa egin. Duda sortzen zaie eta jaitet irteten denean ze esanik. Bai, baino, Bilbao Basketen meritua da, ez? Bai. Eta berriz, lortzen duelako etekina, ez, jokaldi horrekin. Ba, lehen esaten egin zena, behin alde hori lortzen duzula, gero sistema oinarritura jokatzeko. Hausart, hor, Raul López. Bai, zor bosgarrena egiteko zorian egon da. Jaitet, egin dudu azkenik. Horiz baino luzeagoa da. Suerte apur bat izan du. Zulatzen bazara, jaiten aurretik ari da. Defentsan Bogris, eta horrek zaildu egiten du. Jaite aurkitzean Anterren erasoa. Baleko. Rufen sarrera horrek balio du. Eta Mumbrú, minutu asko ere aurkean eserita haren beharri ez. Ez momentu enten ikusten neko garbi da, hola, ez partida eta zertarako kapitaina, ez leheneko minutua. Nahiko ziren igandean, duela gutxi, eta emaitza ikusi genuen zein izan zen. Holako partidutan ala ere, igandeko partida zari naiz, ligako partida hundi ustenaz, biek merez, bai, partida bikaina izan zelako. Eta ben galdetzen bai duzu, Mumbruri haber nahi duen jokatu, seguru izango duzu, baiet. Robinson Micheli, baloi eskerri da entzuli, iritsi zaio pasea, baita Raul ere gainera etorri zaio, jaite lekutik urruti dago eta Bogris ebarka. Ostetor bita pentsatu behar zuela. Bai, ala ere oso bote altua ematen ari zen hor jaite eta garbi ikusi du baloia, ez, lapusteko aukera bat zeukala. Joaneko partidan esan genuen jaite gauzten hanka sartu duela, draften aurkeztutzen bere burua, oraindik 20 urte ditu, hilabete honen bukaeran beteko ditu 21, eta ez zuten 60 lehenetan aukeratu egin. Beak edo bere agenteak izan duten. Agenteak aizki aholkatuta dudari gabe. Baina, presa horiek esan dugu behin baina gehiagotan ez direla mesedegarriak izaten. Hortzeda jaite, Bogrisekin berriz, ez, Rili, Anterreko nina, baloia ezi sartu jaite, Green eta hiru gizonaren gainean. Raulena balin bada bosgarrena da edo Suarezena. Zepor, Suarez eta Raul zeuden hor. Haze borroka. Bai, ze ondo ari diren borrokatzen, saskiaren azpian. Suarezena izan espaldin bada, Borgena. Hogeita 5 puntuko aldea, 7 minutu terdi bukaera iristeko. Frantzian ari da, lehen aldiz, Nanterreko kantxa txikienetan Dominion Bilbao Basket. Reni. Txikienak ari dira baloi horiek harrapatu nahian, jauzi almena dutelako bereziki Borge, Bai, eta oso bizkorrari da mugitzen, ez? Baloien bila hor aurre harrapatuta aurkariari, horregatik ditu egin zailtasunak, ez? Nanterreko bostekoak. Goizean 50 minutuko jaurtik eta saioa, eta hotelera. Eta hoteletik kantxara, eta kantxan dena uzten ari da, dena ematen ari da Sito Alonsoren taldea. Zortzieta bateko erreboteak, baina hoi ez da errealitatea. Ikutu bai, baina etekin gutxi. Mate euren alera egin edutu dago. Pulsa hemen dikan ere, baina... Egalite nahi du, Ru! 7 minutu baino ez dira geratzen. 54 eta 69. Hasieratik markagailuan agintzen ari da Dominion Bilbao Basket. Ozarren bukatuko dute zaleek, gaurko jardun hau ikusita. Ruferen partida ere oso ona, gaur. 5 errebote eta 7 puntu. Denbora agortze hartzen. Zorten jaurtik eta etorri dala beharrez. Zuli. Jaite ere ez dute haren jarrera ez dela ohikoa, Tartara normala da, entrenatzailea arekin haserre egotea. Bai, eta lagundu oso gutxi laguntzen ari da. Hala, nik uste Sito Alonso niko garbi izan diola Bogrizi, flotatu. Eta baki, kanpotikan min gutxi egiten du. Jokalari hori egia da, eta beak bere buru, hain garbi ikusten du, bakarrik. Bi baten kontra egin dute Borgi, Campbell, falta intentzio guztiarekin egin du Rufek. Bai, atzein pixka dute hartzeko, taldeak ondo kokatzeko aukera izango du momentu honetan, aixaldi txiki bat hartu, arnasa, kokatu ondo bere defentsa, eta jarraitu. Eta hemen, entrenatzailearen erantzule.
Egia esan, Frantziako ligan, 7 jardunaldi jokatu direnean, Nanterrek 3 partida baino ez ditu irabazi. Eurokapen, 5 jokatu dira, 3 irabazi eta 2 galdu. Etxean galdu gabe dago Eurokapen. Eta gaur, bideotatik, lehenengoa jasoko du, baina harrigarrena izango da, ze puntuko puru gutxian utziko duen Dominionek Nanter bere kantxan, Oso porzentai txarra lortzen ari da, gaur talde frantziarra. Egia da, Dominio Bilbaosketen defensaren meritoa dela, baina hala ere esan berdegu oso gaizki hasi duela partida, urdui xamar, behartzen iruko marratikan. Ara gaurko artista. Sartu ala, bazterrean ipini da, Bourisek pasea eman dio, eta loratzen eraginkorra da oso, baloia loratzen Gleb Ana. 44 eta 72. Duda asko ez genuen lehen, baina uste orain talde hau txalotzen hasi behar dugula gaurko ikusita. Erakustaldia, egiten da. Eurokoa, Hor kantxan egon direnek gogoratuko dute partidu hau. Garaipen hau. 5 minutu pasatxo. 44 eta 72. Pablo guztia isilarazi du Dominio Bilbaosketen nagusitasuna. Alde nabarmena, ez arlo guztietan erakutsi du asko beagoa dela, gaurko partidan Bilbao Basket. Nire ikuspuntutikan oro harrere bai, talde moduan gehiago jokatzen dulako, proposamen hobeagoa ditulako, argurio asko erabiltzen ditulako talde honek, eta ez bakarrik erasoan kalitate gehiago daukalako, baizik taldeko defensan ere asko beagoa dela. Essaye de jouer sur 5. Rappelez-vous, on l'a fait qu'une fois, on essaye de jouer sur 1 et aller plus longtemps sur 1. Utiliser le pick and roll. Là, à partir du moment où on pose le pick and roll, utiliser le pick and roll à l'opposé. Ou éventuellement, Jérémy creuse et essaye de trouver TJ ici. TJ, les tirs ouverts après les pick and roll, on ne peut pas continuer de les refuser. Après, on a encore des moins bonnes situations. Perdez pas confiance là-dessus. Après, on se retrouve à prendre des tirs au large. Essayez de retrouver un peu de jeu intérieur sur des situations comme 4 ou 5. Même short s'il faut. Ok les gars, allez go, go, go. Allez. Edukapeko apurtzo gala ere erotita dago, Oldenburgek egin duen gorakada azkeneko bilarnalitan, inorketuen espero. Multua nola ipini den ere ikusi barra dago. Baina dudari gabe, Dominio Bilbaosketek etxean galutako 2 partidak nola zuzendu ditu etxetik kanpora. Laugarren garaipena erdietxiko du, eta berez, bere aurkari zuzenenak zirenak, irentzi egin ditu euren etxean. Oso errez, oso errez, aurreko astean sufritu eta azken aldera. Gaur berriz, beste partida bat espero genuen, horretan bat etorriko zara, eta uste denok ere espero genuela, komeri askoko partida, eta hasieratik talde bakarra dago, ideia garbi dituen. Espero dezagun, Zerikan kanpo partida guztiak irabaziko ditu, hau bukatu ondoren, eta etxean guztia galdu, eta ez dakigu onerako izango den, baina lau partidak gelditu ondoren 3 etxean jokatuko ditu, espero dezagun, zuzentzea hibridide hori ere. Hori ere, marka izango zen, etxetik kanpo guztiak irabazi eta etxean ezin. Lili Gatera, Kambeli. Ana bera baino gehiago izan da. Hau, bidari gabe, Rili gehien saiatzen ari dena, eta esan dugu lehen ere saiatzeaz gain ondo jokatzen ari dena Nanterren. Baina edozein kirol taldean gertatzen den bezala, bat, 3 jokalarirekin ez da irabazterik. Denen laguntza behar da. Abeza baten bat antera egozean, eta ez da egiten ben ondo abestuko dute. Baina jokatu bai. Baina jokatu, denak aldi berean, jokatzeko gai dela ondo, erakusten ari dira. Lehenengo birrintzea Nanterrek. Lehenengoa bai, ez? Bai, lehenengoa. Eta ez da jaite izan. Zeuli baizik. Baina ez dauka azpatzeko ondo irik, Ana, ondo zabaldu. Ale Suarezek ez zuen jaurtin nahi. Muguruk egin dezala hori. Rili. 4 minutua dira. Ondo nortu ditu urratxak. Bukatu jokaldia.
kontu esken zitu oso azkeneko jokaldirekin, erasoan azkarrekin, balantzerik gabe eta ondo aprobetxatu ditu bere aukerak Nanter. Ana. Bertanzen etxiparta irugarren laurdenaren hasieran. Aipagarria da, lehenengo zatian mundu eta Jana. Behonde jola! Ematen du ez duela inungo, eraginik izango jaurtik eta horre, baina hori da, misil astuna. Zaila defenditzea, horri ikusi dugu, Michelen keinua, azkeneko momentuan, zer egingo dut, punteatu diot, baina aurreko jokaldian gertatu zaizuzuna, ikusi eta gero erasora jo bai, iristen zara indarrez, batean dena nahi ez utxukundu, bere kabuz ari da jokatzen, bakoitzak nahi du bukatu jokaldi azkar, puntuak lortu, baina oso horrez berriz, baloia jaso balez Suarezek, haren gana etorri da bigarren aukera hori, Maokoaren zate puntua beraz, eta 80 puntuak, langa hori dagoeneko hortxe du, atez joka, Dominion Bilbao Baskete, 78ra iritsi da dagoeneko, bit tasatxo. Bukara izteko, Michel, beko zutoinean, urren falta da, garbia. Axel Herbel min hartuta Bilbon, geratu da, eta Sean James berriz ez zuen bidaiatu nahi, beldurragatik. Berez, bi titularra dira, eta haien gabe, hor da erantzuna. Kantxan, hitz egiten ari den taldea, Dominion Bilbao Basket da. 28 puntuko aldea. Nanterroen kantxan ala ere, 30 goitik egon izana. Bada. Eta harrigarriena, Nanterren erasoko jokoa, 50 puntu bakarrik ditu, orain arte, eta nik uste kopuru oso txarra, eta urtengo okerrena seguru. Nun izan zen, 55 puntuan gehatu zen Dolomitiren kantxan, baina gaur etxean ez da iritsiko den martxa hontan, 55 puntu da. Gainetikoan, aurkariak utzi ditu puntu asko sartu gabe Nanterrek, gaur izan ezik. Ez dakite Frantziako ligan ez zait iruditzen horren beste puntu hartu dituenik etxean. Partiu bat galduta dago. Puntu beke jaso, gaur jasotzen nahi den bezala. Garesten aipatu ditut, gero aitzakiak etorriko direla, baina aitzaki horiek. Borja Mendia berriro kantxara. Bigarren laurdenean izan du pare bat minutu. Ila. Hala ere aukera izan du, bi puntu lortzeko, eta gutxienez aukerak ere pixkanaka lortzen ari da. Gaur arte 3 minutu jokatuta zituen Alemaniako partida baten, hauztet Bonen izan zela, partida bideratuta zeukanean Dominionek, eta gaur ala beharrez, errotazio horretan bere beharra zuelako zitu Alonsok. Borre sartzeare kostatu zaio, Bai, Jana eseri du, guain antolatzaile moduan ari da jokatzen, Tobias Borg. Suarez bakarrik. Ez porcentaia, iruko marretik. Ikusita hau ez du aipamenik merezi. Gaur arte Josean guztira 58 iruko zeramatzan Dominionek aurtengo Eurokopa honetan. Etxetik kanpora 30, batez bestea 13. Baina dagoeneko 10 daramatza. Hau da, batez beste horretatik gertu eta berriz diote, adierazgarriena zer da, dagoeneko Trentonetan Nanterren jokatu du. Bai, eta oso erregularra da, bere zenbakietan. Gaur ere, eunetikan 53 eta hor da, partiduero hor lortzen ditu zenbakiak, horregatik aipatu dugu partidaren atarian, hori lortu ezkero, partidan sartuta dengo zela, baina sartuta begira nola da bilen, partidatu. Bi talde baino ez ditu hobeago arlorretan iruko marratik, aurtengo Eurocup honetan Dominionek. Uneko 40 portzentaia dauka. Portzentaia altua. Borja gehituko alda, labur utzi du hor, Bilbotarrak jaurtik eta hori, talekide nahiko dute ura punturen bat sartzen ikusi eta lagunduko jote behar bada geratzen diren segundo hauetan. Urratxa dira. 52 eta 83, Xamerreko guztia esan dugu.
Baina gehiago belaunikotu da. Tobias Borg eta Campbell. Isili gaur Campbell. Lastima gero. Ze Borgen almen hori aprobetxatu nahi zuen bertan zeg eta eskura utzi dio baloia Zuei errari. Campbell. Gaur ezin. Punturik izartu. Hortxe geldetu goia. Azkeneko segundua dira. Zazkirak eta nahi du nolana ere Dominion Bilbao Basketek hori erakutsi du gozea jokatzera joduela Parisera, irabazterare bai, atzozitok irteran azpimarratu zuen moduan, behar bada askok ez genion sinistu, baina gaur hau ikusita aurrerantzean hitzoiek kontuan hartu beharko ditugu. Eta jokalarien erantzuna aparta, bikaina. Zetuzte beste partidai jokatzen ari Parisen gaur, ze voleibol partida bat ere bazegoen jokatzeko baina ura bertan bera utzi dute, eta Eurokapen ari diren beste bi talde frantziarrak kanpoan ariko dira jardunaldi honetan. Izugarrizko garaipena da. 4 partida etxetik kanpo jokatu, 4ak irabazi ditu. Biribilan orain izango da aukera Sito Alonsoren taldeak hurrengo 2 astetan behingoz etxean irabazteko, baina dudarik gabe Lasto 32ko urratsa egina du ia Dominionek bereziki Trenton eta Nanterren urrenez urren irabazi eta gero. Bai, eta nire ikuspuntutikan konfiantza izugarria emango dio. Partida honek ikusita gainaz nolako partida zeukan aurrez aurre eta nola jokatu duen. 10 eta 10 minutu dira, hortxe duzue, Bozaren irudi hau eta honekin utziko zaituztegu gaurko. Garaipen handia dudarik gabe Dominion Bilbao Basketek Parisen lortu duena. Parisko hiriburutik 13 kilometrora. Nanterre besterik ez, gau pasa. Baino.